Gu Endika Anetan Nerea gara eta Ezikitza enpresa sortu dugu. Eta Barakaldoko Nikolas Barburu ikastetxea ikasi dugu haurrezkuntza zikloa. Gure enpresa Barakaldoko haurreskoletako patioei zuzenduta dago eta ideia datza patioen eraldaketa bat egitea. Barakaldoko patioen analisi bat egin ondoren ikusi genuen patioak oso osoak zirela eta ez zeudela umeen beharretara egokituta. Horregatik erabaki genuen patio horien eraldaketa bat sortzea. Gure ideia zen umeak naturarekin kontaktua egotea eta horrela haien gaitasunak ondo garatzea. Proposatutako diseinu honen bitartez aurki ditzakegu pintura gunea, eraikitze gune bat, hortua, rokodromak eta hauen bitartez lortu ditzakete haren sormena garatzea, zentzumenak estimulatzea, haien mugimendu trebetasunak aurrera eramatea. Urtero ikastetxean egiten den ikas-enpresa azokan eraman genuen gure proiektua eta maketa eta gure ideiak erakutsi ondoren jendeak interes asko erakutsi zuen. Adibidez, Barakaldoko alkatesa etorri zen eta nahiko gustatu zitzaion. Naiz eta taldetan lan egitera ohituta egon, guretzat ikas-enpresa erronka handia izan da, zerbitzu bat zerotik sortu behar izan dugulako. Oso pozik gaude eman diguten sariagatik eta eskerrak ematea prozesu horretan laguntza eskaini diguten irakasleei, ikastetxeari eta teknikari. Eskerrik asko!